Oinarria esan duela, ez daki, pixka liburua hortik hasi zen, ez? Honi txiki-txikitatik, Amara urtekin, nire malan egiten zuen, eta etxean banuen ohitura, ez? Janariak eta prestatzeko, eta, errezka guztiak idazten dituen, orduan dietetika ikasi nuen, eta hori nire ingurukoak eta nire nahia, eta pixkat independizatzeko garai horretan, eta etzekitela sukaldaritzan, eta esanik idatzeko izkizuet errezeta batzuk, eta hasi nintzen idatzi, eta pixka bat desente errezeta bildu nituen. Gero noski itzaldiak ematen dituenez, eta nire kezka beti elikadura ohitura osasuntsuak bultzatzea izan denez, pixka bat horrekin osatu nuen, eta horrekin osatuz eta errezetekin pentsatu nuen agian, liburu bat izan daiteke, talo zehateak egizizkidan, eta hementxe dago emaitza, hauxe da. Orduan, nik liburuarekin hori nahi izan dut pixka batez, elikadura ohitura osasuntsuak ezagutarazi gizartean eta bultzatu. Batez ere ikusten dudalako, gizartean badago jendeak kezka horrekin, baina gure enpresak direla eta egia da ere, geroz eta denbora gutxiago eskaintzen digula sukaldaritzari, jangeletan jaten duten aurren kopurua gorantz doa, orduan, aurrek eta nerabek eta gazteek eta oso denbora gutxi, oso aukera gutxi dituzte sukaldaritzan ikasteko eta elikadura osasuntsuari buruzko kontzeptuak eta pixka bat ezagutzeko, ez? Orduan, liburu honek horixe izan nahi du, ez? Oinarri bat, inoiz sukaldatu ez dutenentzat, ez eta sukaldatu dutenek ere zerbait berria aurki dezaketen beti, baina batez ere, inoiz sukaldaritzan aritu ez direnentzat pixkat interes hori piztea, eta nik uste dut aproposa izan daitekeela, horrein opor garaia, nerabe gazteak pixka bat sukaldaritzan hasteko, eta elikadura osasuntsuarekiko pixkat interesa piztutzeko, edo izan daiteke ere, inoiz sukaldean sartu ez den jubilatu berri horrentzat, eta inoiz sukaldeari ez erresken diziona, eta horrein interesatzen da, eta hasten da, edo inoiz etxetik kanpo egonez denarentzat, eta lanera edo ikastera joan da, eta horrela aukera badago, ez? Sukaldean aritzen hasteko, eta pixka bat elikadura osasuntsua praktikan jartzeko. Eta hori da pixka bat liburuarena, gero alderak egin dituzue.